Egunon eta ongi etorri. Garizumako bidea ari gera egiten. Hau da, Kristauen festa nagusia prestatzen ari gera. Jesusen Paskoa. Bere heriotz eta piztuera. Hurrengo igandea erramu igandea izango da. Gaurko igandeko irakurgaiek gogoratuko digute heriotza dela gizakion arazorik nagusiena. Eta horren aurrean, gure kristau fedeak behin eta berriz, Jesus dela piztuera eta bizia aldarrikatuko digu. Jesus hau da orain, Eukaristian bizirik, guri emana aurkituko duguna. Zutik, eman dezagun hasiera Eukaristiari, abestuaz, zu zaitugu hartzaiona. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gure fedearen misterio nagusia ospatzera bildu gara Eliza honetan. Eska dizaizkiogun jaunari bere barkamena eta erruki berritzailea. Jesus jauna, bihotz-urratua salbatzera etorria, Kristo erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltzua. Jainko gure jauna, zure semeak bere bizia emateraino maite izan zuen mundua. Egizu, guk ere maitasun bera izan dezagula beti. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Nik irekiko ditut zuen hilobiak.
ateraraziko zaituztet zuen hilobietatik, eta eramango zaituztet berriro Israelgo lurrera. Eta nik, zuen hilobiak irekitzean eta zuen hobietatik ateratzean, ene herri, orduan ezagutuko duzue, ni naizela Jauna. Nere espiritua emango dizuet nik, eta zuek bizi berrituko zarete, eta zeuon lurrean ezarriko zaituztet, eta ezagutuko duzue, nik, Jaun honek, esan eta egiten ditudala. Jaunak esana. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Zutik prestatzekera Evangelio Santua entzuteko, aintza zuri beti Jesus, abestuaz. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Joanen liburutik, Aintza zuri Jauna. Azken igande hauetan evangelioak nahiko luzeak izan dira baino ederrak. Nahi baduzue jar zaitezkete hobeto entzuteko. Aldi hartan, bazen Betaniar gizon bat, Mariaren eta Martaren anaia. Maiteak zituen Jesusek Marta, honen aizpa eta Lazaro. Lazaroren bi aizpek, albiste hau bidali zioten Jesusi, Jauna, zuk maite duzuna gaixo dago. Jesusek hori aditzean esan zuen, gaitz hau ez da hiltzeko gaitz, jangoikoaren aintzarako baizik. Gaitz honen bidez jangoikoaren semea goretxia izan dadin. Jesus Betaniara heldu zenean, Lazaro 4 egun hilobian zegoela aurkitu zuen. Jerusalendik Betaniara ordu erditzuko bidea besterik ez dago, eta judutarasko etorri zitzaien Martari eta Mariari anaiarengatik samina gurra egitera. Jesus zetorrela jakin zuenean, Marta bidera atera zitzaion eta esan zion Jesusi, Jauna, zu hemen gertatu bazina, nire anaia ezen hilko. Hala ere badakit, zuk jangoikoari eska ahala guztia, jangoikoak emango dizula.
Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia. Eta Martak, bai, badakit piztuko dela pizturakoan, azken egunean. Eta Jesusek, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena hilik ere biziko da. Eta nigan sinetziz bizi dena ez da inoiz hilko. Sinisten alduzu hori? Eta Martak, bai jauna, sinisten dut nik zu zarela Mesias, jangoikoaren semea, mundu honetara etortzeko zena. Eta hau esan da, bere aizpa Mariari deitzera joan zen. Eta honela esan zion isilka, maizua hor dago eta dei egiten dizu. Hori entzutean Maria berehala jaiki eta Jesusen gana joan zen. Oraindik ez zen Jesus herrian sartu. Laguntzen zeunden jurrek, bat-batean jaikita joaten ikusi zutenean, jarraitu egin zioten, hilobira zijoalakoan negar egitera. Maria, Jesus zegoen tokira iristean oinetara erori zitzaion auspez, eta esan zion, jauna, zu hemen gertatu bazina, nire anaia ez zen hilko. Jesusek, Maria eta harekin etorritako judutarrak negarrez ikusi zituenean, barru-barrutik kupiturik galdetu zien, non sartuz duzue? Eta Mariak erantzun, jauna, zatoz eta ikus. Eta Jesusek negarrari eman zion. Judutarrek orduan honela zioten, begira zein maitea zuen. Haietako batzuek berri zioten, itsuari begiak ireki zizkion honek, ez altzezakeen egin hau hil ez edin. Jesus berriro barrutik antzika hilobira hurbildu zen. Aitzulo bat zen eta arlosa bat gainean. Jesusek esan zuen, ken arlosa hori? Martak esan zion, jauna, usaina dario, 4 egun baditu. Eta Jesusek erantzun, ez aldizut esan, sinisten baduzu, ikusiko duzula jangoikoaren aintza. Kendu zuten bada harria, orduan Jesusek begiak zerura jasorik honela hitz egin zuen. Aita, eskerrak zuri entzun didazulako, nik badakit beti entzuten didazula, baina inguruan dauzkadan nagoengatik esaten dizut, zu bidali nauzula zinez dezaten. Hau esan da, oihu egin zuen ozenki, Lazaro, atera zaitez kanpora. Atera zen hilda zegoena, esku oineak odol zapiz lotuak zituela, eta aurpegia hilo jalez estalia. Jesusek esan zien, aska ezazue eta utzi ibiltzen. Egin zutena ikusita, Mariaren eta Martaren etxera etorritako judutar askok sinetsi zuen Jesusengan. Jaunak esan. Zenide maiteok, amaitzear dago garizuma entzun dugunez, datorren igandean hasiko gara Erramu santuen eguna. Eta aitortu behar dugu, azken igande hauetan Elizak aurkeztu dizkigula zein baino zein irakurgai ederragoak. Eta mezu bikain batzuren berri eman digula ere haien bidez. Gogora ditzagun. Duela 2 igande Jesusek eskaini zigun gure bizi egarria eta zorion egarria ase ditzakeen bere urbizia. Aurreko domekan berriz, gure gizabideak argitzeko beharrezkoa zaigun argi pozgarria. Eta gaur betiko bizira esnatzen gaituen
askatasunezko oihu indartsua entzun dugu, atera zaitez kanpora. Heriotza ez delako senideok gizakion norakoa, Kristo daukagu piztuera eta bizia. Irakurgai horiekin izan dugu eta badugu ere nola ez ba. Gure kristau bizitza argitzeko eta zuzentzeko hausnargai franko, baina gaurko irakurgaiek bereziki, laster ospatuko dugun eta gure fede eta itxaropenaren oinarri den zerbaiten aurrean jarri gaituzte eta gogoratu. Hau da, fededun guztiok, senideok, fededun guztiok, parte hartzeko beharra dugula Kristo Jesusen heriotzan eta piztueran. Fededunok izan ere, behin betiko bizi baterantz gabiltzala esan ohi dugu, baina piztueran sinisten duenarentzat, baieztapen horrek ez da bere erantzukizunak saihesteko aitzakia ederra. Aitzitik, oraingo bizitza hau hasten da maitatzen, erradikalki eraberriaz, eta aldi berean, beste jarrera desberdin batez jartzen da heriotzaren aurrean, Jangoikoaren fidatutako irekitze jarrera hain zuzen. Lehen irakurgaian Ezekiel profetaren hitzak erabiliz, esan dezakegu gure inguruko askok, hilobi bat daramatela barnean, eta hilobi horiek izen desberdinak har ditzakete, tristura, etsipena, maitasun falta, zentzurik gabe bizitzea, baztertua sentitzea, beren burua onartu ezinik. Ez dakit gure artean agian berdin gerta daitekeenik. Dena den agindu bat, promes ederra entzun diogu Ezekieli Jangoikoaren partetik. Nik irekiko ditut zuen bilobiak, ateraraziko zaituztet zuen hilobietatik, nere espiritua emango dizuet nik, eta zuek bizi berrituko zarete. Eta honekin lotua dago, bizi erazten gaituen Jesusen aipatuka doia, atera zaitez kanpora. Hori dela eta senideok, badugu itxaropen. Jainko gure aitak ez gaitu inoiz bere eskutik usten edo utziko. Eta entzun berri dugunez, bere seme Jesus nahazten eta implikatzen da gure existentzian. Izan ere senideok Jesus, Lazaroren arreben mina partekatu zuen eta berak ere negarrari eman zion, barrutik upiturik, heriotzak, edozein heriotzak, samina sortzen bai digu, eta heldulekurik gabe usten gaitu askotan, lehertu egiten zaigu barrua eta ezinaren ezinean, negar bihurtzen zaizkigu sentimenduak. Hala ere, Jesus, ezen negarretan geratu. Eta zuk maite duzuna gaixo dago adierazi zuenean, gaixotasun hau ez da heriotzean bukatuko esan zuen. Jesusek izan ere senideok. Jakin bazekien jainkoak, gizakiaren bizia nahi duela beste edozeiren gainetik. Jesusek bazekien jainkoak ezin duela honez eraman, gizakiaren heriotza. Halere denok hil behar dugu, nola ez. Eta Jesusek ere bazekien berak hil beharko zuela laster gurutze batean. Baina bere aitarengan zuen konfiantzak eta Tabor mendian jasotako argiak onartzera eraman zuten jainkoak gizaki hori eman digun bizi doaina, heriotza baino askoz indartsuagoa dela, eta bere heriotzaz, heriotzari nagusituko zitzaiola betiko. Gaur senideok, Mariari bezala
guri ere esaten eta galde egiten digu Jesusek. Ni naiz piztuera eta bizia. Nigan sinisten duena hilik ere biziko da. Nigan sinetxiz bizi dena ez da inoiz hilko. Sinisten alduzu hori. Laster ospatuko dugu Paskoa. Nabarituko ote zaigu orduan Kristo berpiztuari. Utzi diogula bere energia guri komunikatzen, bere berri batasuna, bere askatasuna, bere postasuna eta bizia guri ematen, ala orain arteko bezain nagi, konformista, edo ala olako jarraituko dugu. Zenideok gogoratu, egarri bagara, ura asetzeko urbizidun iturria eskantzen zaigu, duela 2 igandeko Samariar emakumeari bezala. Itxuskeria bada gure gaitza, joan den igandeko gizonarekin bezala Kristo den argiak argi dezake gure bizia. Eta hil eta lurperatuta bagaude Lazaro bezala. Prestal gara atera zaitez kanpora jaunaren premiazko oiua entzuteko. Garaiz gaude oraindik zenideok, garaiz gaude, alabedi. Eta gure sinismena honetan guztian badu zerikusirik, horregatik aldarrikatuko dugu. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Eta orain zenideok konfiantzaz beteta, aurkez dizaizkiogun aitari gure eskariak. Eskari bakoitzari erantzungo diogu Kyrie abestuaz. Gu guztiok, biziarazteko bere burua heriotzara eman zuen Jesusek, gu guztiok gaitzetatik libra gaitzala. Egigun otoitz. Gurutziltzatu zutenen alde, gurutzean otoitz egin zuen Jesusek. Jainko aitaren aurrean, ezinean aurkitzen diren guztien alde, otoitz egin dezala. Egigun otoitz. Bere herria biziarazteko bere burua heriotzara eman zuen munduaren salbatzaileak.
Eliza gaitz guztitatik libra dezala. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Egun hauetan, Jesusen gurutze bidea gurtu eta oroitzeko prestatzen garenok, munduaren salbatzaileak bere piztueraren garrez indar berri gaitzala. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Jainko jauna, ikus otoitzean bildua dagoen zure Eliza, eta egizu aurrera egin dezala beti gaiz guztiak gaindituta. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzekoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Entzun jezaguzu jainkoa algustiduna, eta egizu sakrifizio honek garbi gaitzala, Kristau sinismenaz argitu gaituzunok. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin gora bihotzak, jaunagan dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jainko algustidun betierekorri. Egiazko gizona bai da Jesus izan ere, Lazaro adizkideagatik negire egin zuen. Bizi berrira eramaten gaitu, salbameneko sakramentuen bidez. Horregatik, beraren bitartez eta santu eta guztiekin batera, goresten zaitugu kantatuz. Santu
Santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeruienetan. Osana, Osana, Osana zeruienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu hogi ardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturi berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta itxumerri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza dekua aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure liza. Eramatzu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur bereziki gogoratzen ditugu. Bere eriotzaren lehenengo urtebetetzea Luis Elorza eta Miguel Epelde. Eta Antonio Izagirre, Josu Agirretxea, Beriztain egiguren zendian hildakoak, Maria Isabel Aramendi, Asun Helduaien, Gloria Uria, Miguel Alberto eta Maria Teresa Zazieta, Koldo Odriozola, Inazita Zubizarreta, Brigida Aldalu, Margarita Albizuri, Vicenta Larrañaga, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, eta seme alaba Fernando eta Sofia, Jose Garate, Elias Elorza, Jose Juan Álvarez de Tolosa eta bere emazte Lourdes Larrañaga. Eta hildako guztiak, ari izazu zeure aurpegiaren argitan. Errukiz haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Salbatzaileak minduta, irakatziari jarraituz, bihotz batez kanta dezagun. Gure aita Zeruetan zerana, santu izan berik zure izena. Etor berik zure erreinua, egin berik zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. zurea dezu arregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoloi bakea usten dizue neure bakea ematen. Begira, zeure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari batasuna, eta mundu osoari bakea. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuagu mai honetara deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina zazui bat ez bezaleko.
zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren janta jabea. Oharrak, urrengo ostiralean, martxoak 31, Ama Doloretakoaren eguna ospatzen dugu Azkoitian. Eta horregatik, San Frantziskoko elizan meza izango dugu goizeko 11etan. Bestalde, ostiralean ere, arratsaldeko 7etan, parrokian otoitzaldi bat antolatzen dugu nahi duten guztientzat. Ostiral hontan, Jesusen gurutbidea izango da gure otoitza. Hurrengo larun batean, apirila 1, urtero, Eliz Barrutiak Arantzazura egiten duen erromezaldia izango da. Gure baileratik autobus bat antolatu da. Joan nahi dugunok, izena eman behar dugu sakristian edo Aranbarri drogeria. Autobusa 8 eta 4 aterako da eroski txikitik. 10 euro kostatuko da, eta nahi dutenei Arantzazura bertaraino eramango ditu. Besteok oinez igogo gera. Bestalde, igandean erramo igandea da. Erramoen behinkapena goizeko 11etan herriko plazan hasiko da. Plazatik, prozesioan parrokira etorriko gara meza nagusia ospatzeko. Animatu, batez ere familia gazteak eta berarien umeak. Azkenik, erramo igandean ere, arratsaldeko 6 parrokian kontzertu sakroa izango dugu. Arretxabaletako koruaren eskutik. Sarrera edo atari ederra, Aste Santuari hasiera emateko. Egin dezagun otoiz. Jainko algustiduna, egizu, orain Kristoren gorputz odolekin bat egin dugunez gero, haren gorputzeko atal izan gaitezela beti. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Bueno,